zergatik irribarrerik herriak ez daitezela borrokan ibil ez itzali gero maitasun begiradarik elkarrekin inoiz ez azolarik ez gorde gero zein ideari gorrotorik esperantzarako berandu egiez baita ez gogortu gero bihotzik etordu bedi bakea erdietara bihotzetara etordu bedi bakea maitasunak alda dezala munduan denok pospozik eskutik oratuta maitasuna lege bakarra da eta aberatzek utzien daukatenak ez ditzatela esplota ezkendu gero gauari musikarik sortutakoari egun sentiari distira aizearen lastanak sentituko ditugu betorduak